El Servicio de Prevención de Drogodependencias de las Adicciones de la Mancomunidad de la Merindad de Durango nace en el año 1991, es decir, que tenemos una experiencia ya que lleva prácticamente 28 años, con lo cual estamos hablando ya de que el servicio tiene muchos años, mucha experiencia. Lo conforma habitualmente un equipo técnico formado por tres psicólogas y un auxiliar administrativo, y por mí, que soy médico y responsable técnico del servicio. Y llegamos prácticamente a la mayor parte de los centros educativos, hacemos muchos programas, a veces elaboramos nuestros propios programas, con lo cual hacemos programas que el gobierno vasco puede publicitar, pero lo mismo que hacemos con programas nuestros, ¿no? Gure programa guztiak bi arlotan sailkatzen dira, arlo eskolarra eta arlo komunitarioan. Arriskuen prebentzioa lantzen dugunean ikastetxeetan, familiakin, bueno, danekin orokorrean, ez gara zentretan bakarrik sustantzian. Beste faktore batzuei bebai garrantzi pilo bat ematen dutzegu. Adibidez, faktore pertsonalei, autoestimoa, gizatrebetasunak, talde presiori aurre egiteko era desberdinak, emozioen gestioa eta bar. Eta baita inguruko faktorei ere, familiakin harremanak, komunikazioa eta bar. Eskola mailan programa desberdina dekoguz, drogen kontsumen prebentzioa, arrisku murrizketa, sexualitateko programa, teknologia berrien erabilera egokia eta ludopatiaren prebentzioa, emozioen kudaketa, baloren programa eta bar. Kurtzo hasieran guk ikastetxekoei aurkezten dotzegu gure programazioa eta eurek erabakitzen da bies ere egin. Normalean 100-ak parte hartzen dau. Orduan, adinaren arabera, guk gaiak lantzen dugu era desberdinak zelburuak ez di ezberdinek, eta euren momentu evolutibo, euren momentu pertsonala be ez da berdine. Orokorrean guk joeten gara klaseak emoten, saioak emoten geletara, baina bueno, puntualki tutoriak bebai egiten da biez saio batzuk. Gero, lau urterik behin bebai ikerketa bat egiten dugu, uste dugulako adikzioen fenomenoa ez dela ez da estatikoa, dinamikoa da eta denbora guztian aldatzen doa. Orduan, ikerketa honen helburua da, komunitateko gazterien egoera bai droga munduan, teknologiaren munduan, aztertzea zein den eta horren arabera gure programak eta bideratzen dugu. Komunitate mailan hainbat arlo jorratzen dugu bebai, alde batetik familia kontutan hartzen dugu, familia prebentzioan oso garrantzitsuak diez. Orduan familiantzat guraso eskolak, hitzaldiak eskaintzen dugu eta beste alde batetik eurentzat arreta zerbitzu bat badaukagu. Bueno, familiantzat edo gure dauen edo zeinentzat. Ona etorri leikez, informazioa eske eta arduratuta badauz kontsumo bategaitik be bideratu leikeguz edo batzutan aholku txiki batzuk be emoten dugu laguntzeko egunerokotasunien. Beste alde batetik jaietan be parte hartzen dugu. Jaietan alkohol arriskuen prebentzioa egiten dugu, botelloietan parte hartzen dugu, batzutan botelloietan eta beste batzutan karpak jartzen dugu alkoholemiak egiteko. Preservatiboak be, eroaten dugu jai desberdinetara, bertan manatzeko doainik, jenteak aukera eukin alixeteko, hartzeko eta bueno, erabiltzeko. Psikofarmakoak be, eukiten dugu kontutan eta urte birik behin emakumeekaz antsietatea eta estresa gitzitzeko ikastaroak egiten dugu, tabakoa be kontutan hartzen dugu, eta maiatzako 31an eskurdin estan bat jartzen dugu eta bertan globoak, piruletak, karameloa, gozokia banatzen dugu egun hori ospatzeko eta bestalde batetik informazioa emoten dugu. Urtero tabakoa erretzaristeko ikastaroak antolatzen dugu, urtean birriken egiten dugu, bai otsailean eta bai azaroan be eta bueno, edozein pertsona apuntaulike doainik da eta aukera dauka gure dauenak etorteko.